Arratsaldeon guztioi, heldu da eguna, Euskotren eta Euskolabe Liga gaur bertan jarriko dituzte martxan hementxe, Bilbon erlojupeko lana Ibaitzabaleko uretan, ez da ez mokadu txarra lehiari hasiera emateko. Kirolarientzat benetan gogorra, ardura handia alde batetik eta bestetikan esfortzua eta gainera bero handi honekin, bero zakar honekin. Ea zer dioen Ibon Gaztainazpi gure lankideak. Zer moduz Ibon, arratsaldeon? Arratsaldeon da, urte berri hon izan beharko dugu. Bueno, uda berri hon. Hori da. Eta izan dadila ikusgarria eta guretzat eta sale guztientzat gustagarria, ez da Ibon? Bale, esperantza horrexekin etorri gara Bilbora, Miguel, eta urte osorako ere itxaropen hori daukago. Gaur bestea beste, esan duzu, egun handia iritsi da, liga azten zaigulako. Ekainera pasa zituzten txapelketari inolako garrantziarik kendu egin gabe iruditzen zait. Gehienek gorriz markatutako eguna gaurtik aurrerakoa dela. Hori antzematen da noski arraunlariengan, zuzendaritza batzorretan, gure lantaldean ere bai eta zaleengan ere bai. Aste honetan jakingo bazen zenbatek izan diaten, hau da poza hau daukatena, estropadak aztear daudelako, eta bueno. Zai batzuk, iritsi zaigu, Miguel, iritsi zaigu egun handia. Bueno, nobedade handia aurten emakumeek orain arte bezala jarraituko dute arrobiko 3, hortik aurrera entrenatzaileak erabakitzen ditunak. Eta gizonezkoetan ez, gizonezkoetan gutxienez demoraldi honetan arrobiko 4 jarri behar ditu entrenatzaileak tostetan estropadari ekiteko. Urren urtean 5 izango dira, baina aurtengoan 4. Eta horrek langa garrantzitsu bat jartzen dio klubetako prestatzaile bakoitzari. Aurten 4 izango dira, urren urtean 5 arrobiko, estropada bakoitzean, ligan, beti ere, erabakidea bat, pasaden urtean hartu zena, Mikel, estrategikoa, egiturazkoa, badakigu, arraunketa bizitzen ari den egoera, erabakietako bat, hause izan zen, nolabait ere, treneruak arrobiko arraunlari ez, betetzeko, eta gaur bertan hasita, hori gaurko 14koak eta ikusita, dagoeneko antzeman daitezke, entrenatzaileek egin dituzten aldaketa bar, dagoeneko erabaki estrategiko hori gaur bertan hasi da eta, Mikel, eraginak izaten nabarmenak, gero komentatuko dut. Hori da, klub bakoitzak hartu du, entrenatzaile bakoitzak bere erabaki sorta eta ikusiko dugu dida batean, asteburu honetan bertan nondin orakoak berehala hartuko ditugu. Bueno, Sara Gandara lankide agurtu behar dugu, albistegietan jardun da, zintzo, konexioak eta egiten, orain uretan da, protagonistekin ere izan da, Deustu Arraun Elkartean, handik uretaratu baitira kirolari guztiak, ea ze kontatzen digun. Arratsaldeon Sara, aurrera! Arratsaldeon, Mikel, Ibon, ikusentzule, bai, gaurko eguna betea izan da niretzako, goizetik Bilbo aldean, zuzeneko konexioak egiten, gero Deustuko Arraun Elkartean ere izan gara, bertan arraunlariekin hitz egiteko aukera izan dugu, eta, zer kontatu digute, oso estropada berezia dela Bilbokoa, batetik erlojupeko eran delako, eta egia esan aurten 2 izango dira, hau, lehendabizikoa Bilbon eta bestea San Juanen, eta bestetik Ibaian delako, eta gainera askok erabili izan duten hitza zuloa izan da, hau zulo bat da, bero ikaragarria egiten du, momentu honetan termometroek 28 gradu markatze dute, eta beraz, bero ikaragarria egiten du, estropada gogorra izango da arraunlarientzat zalantzarik gabe, eta, ez dago aldaketa handirik iazko denboraldiari dagokionean, gu hementxe izango garelako uretan zer gertatzen den behar bezala kontatzeko prest, eta dagoeneko, lehendabiziko 4 traineruak prest eta daukagu, 2 igo berriak, Zumaia eta Astillero hain justu ere, eta hortxe, lanean arituko dira, zintxo demonio gaurko banderaren lehia horretan. Geroxeago, eurekin hitz egiteko abagunea izango dugu, lehenago ere hitz egin dugu berarekin, baina ez dakit lankideok hitz horiek entzuteko moduan gauden, edo nola ere, hitzak ekarriko dizkizuegu, eta beti bezala hemen zer gertatuko den kontatzeko prest izango gara. Bestetik, jendea badagoela esan behar dugu, Ibaizabaleko 2 aldeetan hain justu ere, bereziki helmuga eta irteera den toki honetan, esan duzu, erlojupeko eran izango dela estropada hau, eta batioak beharko dira, eta ziabogaten ondo asmatzea, banderaren lehia horretan egoteko. Hementxe gaude, eta esan dakoa, Mikel, protagonistekin hitz egiteko aukera izango dugula? Noski, beti bezala, eta
Nolabait lehia amaitu ezein azkar izango dira protagonistak gure ontzitxoan eta Sararekin solasean. Bueno, Ibon, dira batean, estropada berehala hasiko delako, batimetriari eman behar diogu errepasotxo bat. Hauxo, Mikel, ara, gaurko marea, ura bera mandatukatuko dira, gaurko 5 txandak, itxas bera, horra, 7:30 pasatxoan, ordu bat eta erdi eskasean izan da, itxas gora, ura bera eman da, marea hiletan gaude, beraz, amplitude oso gutxiko mareak dira, koefizientea 56koa, Bajua. hori da, eta hau, batimetria dagoeneko ongi ezagutzen duguna. Hemen txeku gauden pare honetan, 2 metroko ondoa, betire urteko itxas berarik, handienean, ez gaur, 0,09 metro segunduko. Korronteak horixe da puntu garrantzitsuan niretzat. La Salve inguruan, Google genialdean, ondorik ez, korronterik ez, erdian, ondoa bai, baina korrontea ere bai. Horrera bakiak hartu beharko dituzte, garrantzitsuak, ziabogan 3 metro, eta nire korronte pixka bat egongo. Eta niretzat esanguratsuena behar bada, gaur, txandarako alderaketan, horra, lehenbiziko txandatik, 3. korrontea jetxi ingo dela, baina ondoa ere gutxiago. Beraz, horrekin, 2 faktore horiekin hartu beharko dituzte erabakiak patroiek eta entrenatzen. Eta korronteak indar gehiago emakumeen lehiaren garaia. Hori, aduz. Bueno, eta izea ere aipatu beharko dugu, Ibon. Izea une batez 18-19 kilometro orduko ufada bat neurtu du, gure anemometroak, eta horrek esan nahi du, begira, orantxe bertan. 22. Enuen alakorik espero, Mikel. Egia esango dizut, eta ona etorren naizenean udaletxeko zubi ingurura, harrituta geratu naiz, une honetan, indar handiarekin, korrontearen kontrako norabidean, korrontea bera, nolabait ere itsaso alderantz, eta haizea berriz gorantz, une honetan konprometitua, logikoena izaten da, nolabait ere marea punta itxas bera hurbildu bezala, haizeak ere bera egitea. Baina begira, bandera hori nola dagoen, bizi. Bai. Bueno, orantxe bertan epaimaikoen nolabait haien arteko abisu bat edo, entzun dut, hor zeharka izan bada ere, 3 minutu, lehiari hasiera emateko, eta kirolariak prest dira. Gogoratu, lehenengoz igoberriak, Zumaia eta Astillero, orden horretan, lehenbizi Zumaia eta handik minutu batera Astillero, 2 minutura Ibaika eta 3 minutuko atzerapenarekin gero Hondarribia. Eta jarraian, 2. txandan, Orezko txandan, joan zen demoraldiko 4 bizkorrenak. Donostiarra izango da lehenengoz, handi minutu batera hori jo, gero Tolosaldea eta bukatzeko egungo txapelduna Donostia Arraun Lagunak. Eta Zumaiarrak ari dira poliki hurbiltzen, eta momentu egokia hau, Sabin Jeregiren familiari, hemendikan gure bultzada eta gure besarka da, bidaltzeko Arraun elkartearekin egundoko lotura izan duen pertsona, patroilanetan ibilitakoa, eta 91 urtekin joan da, dirudianez, bitxikeria asko gorde eta bere museo txiki bat ere omen zuen, eta gorde dezatela, ondo. Hor, arribtxi asko izango ditu eta. Goian bego eta eskerrak, Sabin Jeregi bezalako jendeari esker, Mikel, egin du kirol honek urte luzetan, damarkadetan, aurrera. Bolondrez lanetan, beti ere herriko traineruan. Bueno, gure berrikuntzen artean ikusentzuleok, hor duzue pantailaren eskerraldean, kolore aldaketa bat, eta informazioak eroz eta zehatzagoa, iruditan ere atzemango duzue, orain artean drone batekin eta ibili gara, orain beste pausu bat eman, eta 2 izango ditugu, eta gure teknikari guztien alegin horretan, nolabaiteko pausu bat ematen dugun, zuei ikuskizun dotoreagoa eta lagungarriagoa eskaintzeko. Mikel, eta ipatuko dizut, gaur gauza asko ikusteko gogoz torren naiz, bat behintzat berezeki, 2 igoberriak Euskotren Ligan, iruditzen zait maila txukunetik gorako eman dutela, neguan eta udaberrian, eta gaur, benetak orduan, Telmodeunek eta Astillerok zer erakusten digute. Bueno, Telmodeun ohitura ala dugu, baina saregileak. Hori da, traineruaren izena, mutilena Telmodeun da, baina nesken traineruaren izena, hauxe duzu. Eta hortxe dira, pronto, lanari ekiteko. Olaska ere bai, Tapa palak, estribor dale!
Orain esango nuke, haizea korrontea baino indargiago duela. Argi! Ale! Hori jure! Naroa Goikoetxea patroi. Hasi da Jaun Andreok, 2025 urteari dagokion Eusko Tren Liga. 17. edizioa du liga honek, eta gogoratu egungo txapeldun arraun lagunak dugula, hemen lanean Zumaiarrak. Ohituko gara, baina Zumaiako trainerua saregileak izenarekin eta Telmodeno izena ez jartzea, niri behintzatola, lehenbiziko egun honetan behintzat, harrigarria egiten zen. Bueno, ohitura. Ohituko gara. Beste herritan ere aldatu izan dituzte eta. Ondo iruditzen zaite, niri Bai. aldaketa eta Zantelmori ez diogu eserkenduko, Ez. baina saregilei ere sortza egina ematea, Ez nion, ez da txarra. Eta harridura lehenbiziko Bai, eguna izan da bai. beti Telmodeno ikusita, hori da. hemen astillero. Astillero, Kantabriak lehen aldiz klub mailan ordezkaritza bat hemen Eusko Tren Ligan. Osta, irterako jarri dira, Estatzailea Sara Vázquez da, patroi lanetan Lara Fernández. Zumaiari buruz esan dugu, Kike Manterola, saregileak ontzi horretan, entrenatzaile historikoa, bere agindutara, 2 garaipen lortu baitzituen liga honetan Zumaiak 2012. urtean, aurrengoan ere bai 2013. Zumaian gaur patroi lanetan Naroa Goikoetxea dugu. Dagoeneko arranketa zabalduta, Ritmoa jaitsi dute. Bai, 39, geurean ere. Momentuz hasiera honetan, Astillero Zumaia baino segundutxo bat bizkorrago egindako lehen metro hauetan. Anibaika. Txapelketetan, 3. postuak lortuta, iruditzen zait, oso Bai. txura ona eman duela. Txura eta Renteriako zaleentzat nolabait argitxo bat, Bai. ez? Baikortasuna indartzeko edo sendotzeko. Ibaikan, Iñaki Mendizabal prestatzaile eta itzuli da Inge Uarte patroi lanetarako. Ubera zuri-zuriak, traineruak heldi dagoenez, ubera handiago ateratzen da, trainerua martxan jarri arte. Orantxe, luzatzen pixka bat. Hiru. Baladako purua ere, Bai, bizi, hortxe. irteeran, traineru luzatu du dagoeneko. Eta irtera puntuan, lehen txandako azkenengoa. Ondarri bia zuzen. Zergatik azkenengoa, aurreko urtean, lau hauen artean, hobekien Honen mondatu izan. zena, hala izan zelako, Zailkapenean, 5. tokian bukatu zuen 79 punturekin, Ibaikak 52. Gero, 2 Galiziarra jetxi ziren, honi buruz ere hitzei beharko dugu Ibon. Bai. Cabo da Cruz eta Tiran, Galizia, Eusko Tren Ligan, ordezkaririk gabe geratu da. Miren Garmendia patroi, Mikel. Bai. Iker Cortez entrenatzaile eta pasaden urteko izen mordo bat, nolabait ere, proiektuari egitasmoari jarraikortasuna emanez. Itzuli direnak ere bai, Aspiroz eta Itxaso, Itxaso, eta laugarren heldu berriak, postuan. Onaindia, Pagola, Bai. bueno, berritze prozeso hortan ere bai, ezta? Gero beste mordo bat, Jaskoa Camarero, Laskoaga, Negrete, Peñalba, Mendizabal, Martiaren Abadiola. Bueno, lehen ontziko dana lanean ditugu, ea ba. Erditik, Goikoetxea, 37 paladan. Oan doan leku honetatik, Ubidea kanala hemen dijoa, baina aizerik gehien kontra ere hor izango du. Hori da. Guggenheim paretik, Deustuko zubialdera hurbildu, eta maniobra egitera. Momentuz, demorarik onena markatzen Astillero. Segundo bat, 3 aurkari. Niretzat, teorikoki, arratsalde osoko baldintzarik kaskarrenak, txarrenak lanerako, teorikoki, lehenbiziko txanda honetan. Eusko Tren Ligako lehenbiziko txanda honetan. Gero badakigu Arratsalde itxasuan aurrera doan neurrian, gozatzera egin Hori. beharko luke. Korronteak eta izan. segundo bateko tartean ditugu labontziak. Horrek esan nahi du, ziaboga txukun egitea, zein garrantzitsua izango den. erabat, Beti izaten da, erabat, baina erabat. bakarra dutenez, horrek zer esan handia. Gero estropada hauetan, Mikel, askotan batioak eta fisikoa, aipatzen dira. Itxasoan ere behar da batioak eta fisikoa, nola ezpa. Hau eta daukatena da, hemen olatuen gora berarik ez dago. Beraz, palada guztiak dira onak, nola baitera. Hemen paladarik utxe egiteko arriskurik, ia ez dago. Ai, buka
Ordezko estrapurik ez, Zumaiarrek. Zer, Kike! Auki! Zerbait izan dio Manterolak patruiak. Astillero aztolean! Ata! Emona barbaliza! Bueno, joan zen demoraldian bezala, entrenatzaileen mikroa ere izango dugu, eta alde neurrian, eskertuko diegu noski, gure entrenatzaile guztiei, haien laguntza, eta teknikak arazori jartzen ez badegu, hori ere izango da, beste informazio iturri bat. Gure Ea, ez dutxo niretzat zirigi, Miguel? Bai. Eta joan egingo da. Bai. Hala ere, ongi aurrekalariak, Aurrekalariak ikain heldu dio. Bost eta 34 hor gelditu dute krono. Bai. Goitia sartu den bezala sartzeko iruditzen zait, buelta hona eman duela, eta Paula Bileia aurrekalariak bikain katiatu duela aurre. Une honetan, Zumaia eta Hondarribia izango genituzke, tarte batean, begira, une honetan, Zumaiaren aldeko segundutxo bat, Ibaika eta Hondarribiarekin konparaketa eginda, eta Astillero hori 2. Atrás, sujétame bien aquí, vamos. No subimos. Una. Ritmoa igotzeko ziago garako patroiak. Atrás. Hasi pala da. Uste du zabalago datorrela Astillero, Zumaia baino. Zumaiaren erreferentzia hor duzue, eta Astillero markatzen ari den denbora ere bai. Sofia Diez, egurrezko arraunarekin hor balantzako eskorra. Astillero San Jose ontzirik gabe. Denboraldi osoan zehar, Galiziatik ekarritako ontzi batekin ari dira. 10 segundo gehiago. 5 eta 36. Hora, nik uste dut kobrantz bazterraldetik etorreko direla, Zumaiarrentzat albiste ona, Une honetan Hondarribia bat, Astillero eta Ibaikari 2. Albiste ona diot, besteak beste, Zumaia txapelketetan eta zeingulako, bai Euskadi mailan, Espadi mailan, ez dago, zuen behar bada egunik honena izan Gipuzkoako txapelketan, eta hori ordaintzen da gero, eta baina argi dago lanean zintzo jarru direla. Gora bera handia izan ziren egun hartan, Orion jokatu zen Gipuzkoako txapelketa hura. Errenteriarra. Zumaiak 5 eta 34. Ez du antzera niretzat. Hortxe gurutzatuta. Azkar giratu du. 5 eta 37. Zumaia bezala, ziri antzera sartu, baina azkar giratu. Bai, baina 3 segundu beran dago. Eta Astillerok ere segundu bat gutxiago, Ibaikak baino. Orain iruditzen zait, bazterra bilatuko dutela. Oraindik nahikoa ondo bada. Hemen Hondarribia. Ubera pasaz, osta. Tarte haunditzen ari da, Zumaiak Ibaikari 3, Astillero 4, Hondarribiari 6. Miren, Garmendia beste urte betez. Zeko txopan. Iker Cortez ez taposik izango, Ez dutuko ditu, bere kirolariak orain. Iazi hau gau. Aizeak sartuko ditu, hor aize asko da bili, Egira bandera hori. 5 eta 39. Oso balekoa. Arteko denborarik apalena, baina ziaboga gustatu zait. Ba, nire bai. Unentzuna. Eta bai nik uste dut bazterra bilatuko dutela denek. Jadanik Guggenheim aldetik eta pasa dira Zumaiarrak, eta geure begiekin urrutira ikusten ditugu. Badatoz. Txanda gobernatuz, Mikel. Bai. Zumaiarrak. Zenba balio duen horrek? Ikeragarri. Joarrileari emateko bultzada, lasaitasun bat, eta... Arraunlariak pentsatzen du. Beste ezer, ez dinat egin behar. Horrelaxe ez egin, eta eskatzen duen igotzeko orduan txe. Are eta gehiago, igo berria zarenean. Bai. Zumaia zara, garai batean bi aldiz liga irabazitakoa, bai, baina hori historia da. Aie joan dira. Gaurkoak, balio du horrek. Eta erlojupekoa izateko abantailak, Ibaikari 3, Hondarribiari 6. Bai, harrituta nago, Astillero urruti geratu da atzean, Ez mozteko, ez dutzen
Alan jardiari azkeneko, ez zuku atera nahian Goikoetxe. Ja. 39 palaterdian, aizearen alde. Dotore, hor dira Zumaiarrak. Seguruenik barne informazioa jaso eta auspotuta, alai. Bai, treniru hori, bai. Berri antzematen da, bai. Berri samarra dela. Gora, orain erritmoan, Bai, bizi. Bai, bukaerari eutxiz gainera. Aurrena dio, Naroa Goikoetxea patroia. Iru, Arroi palada, bai. aurrenak eta errentarekin, Ibaikari 4, Hondarribiari 6, Astillerori 7, momentu honetan. Hauxe izaten da, gogorra. Noizko bukatu. Hemen dira, zaregileak ontzian, Zumaiarrak. Hor da, bai, 10 eta 50 Zumaiarrentza. Oso errenta aipagarriak lortuta gainera, Ea orain, Astillero izango da. Etorri, askoz ere azkarrago, torri dira, joan dirina baino. Bai. Pero esaten dugu, aizeak duela. Eragin handia. Momentu hontan, Astillero eta Zumaiaren artean 8 segundokoa izango litzateke. Hondarribiarekin, hortxe Eta gerran. Gipuzkoaren aldekoa. Astillero. Ibaikare, estropada txukuna egiten ari da, gauzak asko aldatzen ez badira, bigarren denbora lortuko dute erlojupeko honetan. Noski, horrezko txanda falta da gero. Astillero denbora ikeragarri galdu du, hortxe, ziaboga inguru horretan. Hemen da Astillero, Lara Fernandez, patroi lanetan. Zumaiak 10 eta 50, hortik gora dira jadanik Astillerokoak. Birxedo Karme ontzia heldu da, 10 eta 58. Behin-behineko denbora, gero badakizue, zehatz mehatz, eunenekoak eta errepasatu, eta Ibaika, txikiren bate Mikel, oso kurioso, bigarren luze honetan, Bai, Ibaika Ia Zumaiaren erritmoan data. baina Abiaduran. ona eman da, azaldu da, txapelketatik, alegia, eta gaur ere birkonfirmatzen ari da hori. Garraunean begira, esate baterako estribor, horrek ere bai, Nola bizkarra sartzen duten, 6 bizki bezala xe. Rau, Hemen dira errenteriarrak. Aizearen laguntzarekin orain, Ibon. Bai. Dena beharko da. Baina Zumaiaren gandik Madalen oso ontzia. gainean, oso gainean ere. Laua segundo. 10 eta 54. Eta ziabogan iru ziren. Astilleroren aurretik. Eta falta zaiguna, Hondarribia da. Eunenekotan izango dela lehia dio, Miren Garmendiak. Dexente galduta, Bigarren luzean bai. Erlojupeko bat izateko eta bi luzetara bakarrik tartea bada. Hemen Iker Cortesek prestatutako taldea. 37 paladan. Bai. Astillero zuma zituen, 10 eta 58. Bai. Zumaiak Ibaikari 3 eta 62 eunen, Astillerori ia 8. 7 eta 82 Eta hemen dator Hondarribia. Eskatu, Garmendia patroia. Emango aldio, Astilleroren atzetik. Astillero 10 eta 58 txandako laugarrenak. Azkenak, bai Hondarribi. 11-0-2. Behin-behineko denbora. Erreferentzia beraz, jarraian horrezko txandan arituko direnentzat, Zumaia Igoberriak markatutakoa da. 10, 50 eta 80 Zumaiaren denbora. Bigarren Ibaika, 3. Astillero, 4. Hondarribia. Eta kontrako horik esaten espaduzue lankideok, tartetxo bat orain iragarkien. Arrauntzaleok,
Arratsaldeon berriz ere Bilbon gara, Eusko Trenligako lehen jardunaldia martxan eta lehen txandan Zumaia izan da azkarrena, 10 minutu eta 50 segunduko demora erabili dute gipuzkoarrek. Bigarren Ibaika, 3 segundu eder sartu dizkio Errenteriako taldeari Zumaiak, Astillero jarraian, 7 segundu ia sortzira eta laugarren Hondarribiaren denbora 11:02, 12 segunduko atzerapenarekin. Eta bagoaz garaileen iritzi hori ezagutzera, Sara Gandara lankidearekin, aurrera. Zaregia kontziko Naroa Goikotxea patroiarekin nago hemen, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, lehenik eta behin, estropadaren irakurketa eskatu behar dizut. Ze baldintzak, gogorra dira, ez? Haizea, korrontea, desberdinak, joanekoan eta bueltakoan. Egiz esan gaur gaina honeaz beruaz, ezin oso kondizioi errezak. Lehengo luzin hasi jotean fuerte, da saiatu gaur rekorrido motzen atxen hori, erditsi junda eskinatik buelta hori korrenta babesteko, ez daipa. Eta hori. Bai, bastante nerviosa geto zen, ezinkia aurre denboraldi xan, nahiko ondo ibiliga, ekipu nahiko igualtxu zan aurreko urteku orduan, saiatu ga blokia eusten, eta hori oso nerviosa eta... Astilleroekin batera, igo berriak, espero altzen duten alako emaitza, lehendabiziko estropada honetan, Ibaika bati irabaztea, Hondarribia bati irabaztea. Ez ni pertsonalkienan espero lako, gure maian ondo ibiliga, ez? Tandatik lehen, eta aurre denboraldi xan ibiliga zen denporakin, nik enagan uste olako tartea eta bentzanik, baina pozik etxea. Eta hemendik aurrera, ze asmo, ze helburu? Hemendik aurrera lan izegi, entreno bardinakin, gogor eta gogotxu, biharka estropadako. Naroa, eskerrik asko gozatu eta zoriona. Eskerrik asko. Zenbat, aldiz entzun dugun, ez tarria urratuta, gaur ez? Gaur joan dira, horru gutxiago. Baina zenbat aldiz urduri hitza, nola esan debuta, normala. Liga gorenean. Berarentzat gainera, bera Ondarruko Arramo Elkartetik Zumaia aldera hurbildutakoa da gainera, eta hori ulergarria da, nola espa, guztiz ulergarria. Maila oso txukuna, eta Ibaikarena ere, Mikel, goraipatu nahi nuke, Bai. Nola baita ere berretxiz, txapelketetan eman duen maila, Ibaika, gehiago kosta zaio, berak jeistea, baina gero, Zumaia eta Ibaika eta Zumaia abiadura berean etorri. Prontzesko bidu bina, Bai, Espainiakoan, eta nolabait abilezi bat ere erakutsi dute, badute etxeko arraunlari kuadrilla eder bat, bihotza, baina badute abilezia Mediterraneo aldetik eta beti 2-3 arraunlari ekartzeko, hor da Boskarola adibidez espaldan, eta Eva López ere bai, eta aurten Aitana Markina ere ekarri dute, gaur ababorretik atera dena. Aurtenen etorria da. Eta gero, Brankari Lanetar itxaso Murcia, atxedenaren ostean itzulitakoak, eta, nik uste dut, pausu polita eman dutela, eta hori aipagarria da, Insausti ere sartu da, Olaiz ere bai, eta, taldeak orain arte itxura ona eman du, eta gaur hori berretsi egin. Bai, nola baitere pasaden urtea baino, hasiera baino, ez da, baina beste distira bat sumatzen zaio, Ibaikari. Goazen aurkestera, hemen ditugu, Naroa Garamendi, Brankari Lanetan, eta hemen albiste oso garrantzitsua, Ibon Urbieta entrenatzaile, ziklo berri bat azten da. Ibon Urbieta, zer esango dugu, oriotarra, ibilbide oso luze eta oparea izan duena, bai arraunlari bezala, bai entrenatzaile bezala. Munduko azpitxa peldun izan zen besteak beste. Hori da. Munduko azpitxa peldun pisu astunetan. Eta entrenatzaile lanetan ere, esan behar da, bere ibilbidea, bai Kantabrian, Zierbenan ere bai, baita ere gero olimpiarrerari dagokionez, hori jon bertan, azken urte hauetan Donostiarran, bai, hori da. Eta, nolabait esperientzia ez da falta. Eta berak hartu du ardura, oso momentu arriskutsu batean esango dugu, taldea eraberritu behar izan dutelako, goiti bera, Ibon. Bai, beste azkeneko urtetan entrenatzaileen lanetan Rufo Urtiz bere aritu da, bere izan da liderra, aurten Zumaian da gizonezkoekin, eta besteak beste patroi aldaketa ere, bai. Urtean
Nerea Perez aritu zen Donostiarekin, Tolosaldean da, pentsa horrek horrelako bi figura garrantzitsu entrenatzailea eta patroia aldatzen denean horrelako proiektu batean, eta arraunlari dezente ere, bai. Bi datu emango ditugu, 12 baja denboraldian, aurreko denboraldian, eta estriborren 4, ababorren beste 4. Eta bi aurrekalari ere bai gehien ibiltzen zena eta beste bigarren ere bai. Eta patroia esan dugun bezala. Beraz, hankaz gora, kuadrilla, eta eraberritu dute, 16 kirolari ekarri dituzte, pentsatu. Beraz, kuadrillaren bi eren, hementxe. Eta patroilanetan gaur ikusiko duguna Donostiaran, Nikole Maroño da, ez da berria, joan zen urtean aritu zen arraunlari bezala, eta bere erak gaur, arraun luzearekin egingo du gaurko jarduna. Mikel, arraun lagunaken ere, patroi Joan Alzuet ikusiko dugu, ura ere arraun lagunaken, arraunlari aritua. Izandakoa, hori da. Ari dira ja. Baliza inguruan dira, minutu bat kantatu diete orain lehorretik, epaimaitik. Eta hauentzat nolabait isilik egindako lan guzti hori azaltzeko momentua hau da. Hauxe da. Horrezko txandan, gogoratu. Donostiarra lehenengoz, minutuko tartean gero, hori jo, Tolosaldea, eta Donostia arraun lagunak. Haize asko oraindik, Ongi, maniobra oso ongi egin dute. Irtera, entzun dugun hork emango duen, barrutik ematen du normalean, arraunlari batek. Jarraian Orio, irtengo da, eta Orio tarrak erne hortxe dira, askar kokatzeko. Eta gainean komenio. Moarekin, bai. 10 segundo. Osaldea urrutixeago da, baina 2 minutu ditu irterarako. Aurreko akabantean. Badoaz Donostiarra, bantxauntziarekin. Horreneko egin da bintzat, oso gogor egin da ontzia. Azteko erlojupeko bat iruditzen zait, lehenbiziko gunean, tentsioa eta urturitasuna ere, pixka bat ligak ibilbidea egiten hasi arte eta pixka bat asentatu arte, iruditzen zait, ez zait gaizki iruditzen erlojupeko batekin ligaz. Bueno, alde batetik, entrenatzailearen lana, baina datu bat, hanketik Angela Castro eta Veronika Abalo. Veronika Abalo kabo datu zen ibilitakoa, eta hauek hankekoak, esperientzia eta burua hotz, eta... Referentziazko lekua izaten da. Edo utzkudur ere ekarri du, hor espaldatik eta orain kontrankera, mugimentuak, Hemen hori jo! Txaniz, patroi, pasaden urtean bezalaxe. Hor dira hori jotarrak, Patxi Frances prestatzaile. Eta hemen hankekoak aipatu dituzu lehen, Mikel, eta begira, hor bahorranketik, Amaia Arregi, azkeneko urtetan bahor gerri-gerrian ibili dena, ondiz Kubarri, aipatuko nuke. Goi mailako arraunaria, bi bandetatik aritzeko gaitasuna duena, eta gero beste nobedadea, Irati Gaztelumendi. Hirugarren tostan, eta bar, iruditzen zait, pasaden urteko nolabaiteko zurdurari, egiturari, portzentai handi batean horiok heldu egin diola, baina egiari zor, udaberrian eta neguan, arraun eta Tolosaldearen gandik pasaden urtean baino urrutiago bilida. Ea orain, benetako ordua, iritsitakoa, zer gertatzen. Usu eurra ere, hori da. Hemen Tolosaldea. Nerea Perez patroilanetan. Zerkausia, traineroaren izena. Hortxe dira. Zaleak itxaro pentsu. Arrazoiak eman dituzte, erritmoa markatuz Bezerril eta Ane Mendizabal. Mendizabal, Ondarribia arraun elkartetik etorritakoa. Hori da. Eta hor, Irati Larrañaga, 5. tostan, pasaden urtean. Zer esango dugu? Telebistan gure solaskide. Hori da, eta palmares handia lortu duen. Ikaragarria. Triatroiak egiten ibilida, azken urte hauetan, eta gero bestetik, hortxe 2. tosta estriborrean ikusten dugu. Herriko Alaba, hori da. Donostiarran eta aritutakoa, azken urtetan, eta gainerako arraunlari gehienak pasaden urtean, hortxe erostar beren esanetara zeudenak. Eta hemen, txapeldunak. Txapelduna bakarrik ez, azken
ediziotan, 21, 22, 23 eta 24, bata bestearen atzetik 4 garaipen lortu dituzte hemen. Eta marka ere bai, 10, 24 eta 20, 2023an, duela 2 denboraldi. Bueno, lanean dira denak. Baina irtera, Zer lagunduko digun Ibon droneak hor goian kokatu kailua bezala. Bai. Eta gero, Mikel, pixkat da, gustatzen zaigun ontzat, detailik eragarriak ikusten dira hemendik, barru garratik. Arraun lagunak, ipatu dugu nobeda nagusia joan altzuet, baina hor badira esate baterako baborrean gaur Maren Etxabe, hirugarren tostan, estriborrean Zuberoa Egurrola, gainerakoan hor dira izen klasiko, ez da, Belarti eta Larrea, Etxabe, Piñeiro, Kanal, Uribarna, baborrean, estriborren Arko Txanketi, baina gero Ania Perez, Martin, Ane Sánchez, Maider Bero, 5. tostan. Elantxorreko Egurrola, espaldan. Eta, bueno, Naiara Martin, arrobikoa. Hori da. Hor da baita ere. Bueno, referentziak, bai, Zumaiak 5 eta 24 Ziabogaren garea. Momentuz, Arraun Lagunak segundu bat Tolosaldeari eta hori Donostiarari 5. Irtera honak egiten ditu Arraun Lagunak. ETV batera egingo dugu salto une batetik bestera, txirrindularitzaren ostean, turraren ostean, estropadekin jarraitzeko. Web horri aldean, ez ikutu ezer, segi lasai. Berdin da nondik ari zareten ikusten, jarraituko dugu zuzenean. Arratsaldeon, Euskal Telebistaren lehen katean ikusentzule zareten guztioi, txirrindularitzaren ostean hemen duzue goi mailako arraunketa. Bilbotik ari gara 7. bandera jokoan, eta hauxe da Euskotren Ligaren lehen jardunaldia. Ibai Zabaleko uretan erlojupeko lanean, lehen txandan Zumaiak markatu du denborarik onena, 10 minutu eta 50 segundo, atzetik Ibaika, Astillero eta Hondarribia zelkatu dira, orain ohorezko txandan, Arraun Lagunak lehen luzean, 2 segunduko errenta Tolosaldeari eta hori, eta Donostiarra atzera xeago. Bai, eta Ziabogan Zumaiaren atzetik izango da, Bai, 24 zituen Zumaiak, goitik Donostiarraren Ziabogau. 5 eta 24, 5 eta 51. Orain arteko denborarik apalena. Aurrez Hondarribiak egindu Ziabogan lehen txanda horretako motelena, 5 eta 19, Donostiarrak 2 segundo gehiago. Erne Arraun Lagunak, hori 2, Tolosaldeari 3, eta Donostiarrei 12. Ez Donostiarra asko galduta. Oso lagungarria, hau Donostiako kuadrilarentzat, Donostiarrako kuadrilarentzat. Hemen hori jo oso bizi. Bai, luze ona horiok, Bai, luze ona. Bai, noski. Ikatatu dio. 5 eta 24 hori jotarrentzat. Zumaia markatutakoa, aixa hobetu dute, 10 segundotan. Lan erditan, hor da erreferentzia. Behin-behineko zelkapenean, Arraun izango litzateke lehena, Orio 2 segundura, Tolosaldea Laura, tarte handiak, Donostiarra 16 segundoko atzerapenarekin honak. 34 palaterdian, Orio, arraunketa oso asentatuta, eta erreferentzia honek iruditzen zait lagunduko diela. Bueno, Tolosaldea. Arraunari da luzea egiten, Mikel, oso ona, Motor handia, motor indartsua ematen dutela, eta lehengo urtetatik. Gero, erlojupeko estropadak haientzat ematen du oso egokia direla. Esperientziare, bai. Tolosaldea. Arene Portularrume, oso ongin Nerea Perez trabestuta. Trabesten dena orain. 5 eta 26, Oriok baino 2 segundo gehiago. Ara, aurrekalariak. Kosta egintza, tornoaren efektua zen. Bai. Bueno, Arraun Lagunak bakarri falta zaigu. Besteek egin dute jadanik maniobra, eta referentzia Oriorena da, 5 eta 24.
Eta ez dakit behar adina ipatu dugun, gero argi Guggenheimeko pare horretan, meandroan, ea ze ibilbide hartzen dituzten, ze erabaki hartzen dut. Hor banderaren puzka eder bat hortxe jongo. Arraun Lagunak hementxe dato. Belarti eta beste urte betez, arrankari lanetan. Joan Alzuet. Urriarra. Trabesten denean, gera dezagun. Ziaboga. Hortxe ditugu. Bat. Orain. 5:21, Orio baino 3 gutxiago. Baborrak, arrauna libratu eta bante. Erreferentzia hori da. Lan erditan, Arraun Lagunakek 2-3 segundo, orain maniobra ostean biko dato azaltzen zaigu hori, Tolosaldeari 4 eta Donostiarrari 19. Zulo handia 21 segundo honetan. Behin-behineko sailkapenean, Donostiarra 8. tokira joango litzateke eta Tolosaldearen atzetik 4. Zumaia eta Astillero, 2 igo berriak. Gero aldatu eginda sailkapena eta Ibaikak postu bat jandio Kantabriako koadrilean. 34 pala terdian. Ritmo begira non diatorren Arraun Lagunak. Hortxe, bazterrak miatu. Bazterretik. Hori da. Hori da blokea, Ibon. Bai, ikusi egiten da. Baina urmea ere badago hor, argi. Bakarren batek pentsa lezake, zergatik doaz bazterretik eta zerretik ura bera datorrelako. Erdore, 2 segundo hori horekin dute leia, Bai, hori hemen txe. Ea, meandro horretan txe, erabakiko da. Hori horekin dute leia. Tolosaldea 5 segundoko atzerapenarekin da, banderari begira, hori horekin. Horiok badu hemen garaipen bat, 2020an, lehenengoa San Juanen lortu zuen, 2016 urtean. Burruka hor dago. Orio eta Arraun Lagunaken artean. Tolosaldea erlojupeko lanean gaur, nahi bezain ondo ez, 6-6 segunduko atzerapenarekin. Ea, une honetan segundo bat. Bat, 2. Arraun Lagunak, Orio eta Arraun Lagunaken artean. Donostiarrak poliki ari dira hurbiltzen. Ritmoa gora, 37 pala terdian. Egira horrekalari lanetan. Segundu bakarreko errenta Arraun Lagunakeko hori, Tolosaldea 6. Eta hemen burruka badago. Hemen txapelduna. Ea nondik hartu duen, Arraun Lagunakek. Hortxe, begira, hause, detalle. Bazterraren gainetik, hori da. Segundu bakarrean dago errenta. Segundu bakarrean. Bat bi, hortxe. Arraunen bentaja nola baitere, badakiela besteek ze ibilbide egin duen, ze bide egin duten, hobeto esan da. Donostiarrak azken txampan. Hemen da bantxa trainerua. Horda Donostiarra. Hondarribiaren atzetik. Bai, 11 eta 15. Orain arteko denborarik apalena. Eta gaurko jardunaldian sailkapeneko azken tokira joan daitezke. 2 segundo orain Arraun Lagunakeko hori, banderarako lehia 2 hauen artean da. Orio azken txampan. 51 paladan. Hemen datoz Oriotarra. Patxi frantzesek prestatutako emakumeak. Hor da Orio. Bai Orio. 10 eta 43. Tartea, segundu batera jetxi da, baina hortxe dabil, segundu bat. Iko egin du Orio, azkeneko minutu terdian. Tolosaldeak ere segundu Bai, Tolosaldeak une gozoa orain. Bai. Arraunek igo beharko du, Une honetan Orio segundu batera dauka. Bai. Txampa gogorra jo du, begira, ze diferentzia, nondik datorren Tolosaldea, nondik etorri den Orio. Orio ia erdi samarretik etorri da. Tolosaldea, joata estriborraren gainean dator. Bueno, ea zer erabakitzen duen Juan Mari Etxabek eta nolako agindu ematen dion bere patroiari. Ni bere larruan egonda ikusi Oriok zer egin duen eta handi bialiko nuke. Ez? Berdintasuna eta emozioa behintzat lehenbiziko. Gehiago ezin. Ez. Zailkapenea. 3. izango den Tolosako trainerua hementxe datu. Ramon Erostarbek prestatutako kirolariak.
Hemen da, Oraintxe. bai! 10:50. Oriok 10:53, 10:50 Tolosaldeak, eta Zumaiaren denbora dira, Eunenekotan Zumaia aurretik. Zumaia bigarrena litzateke, eunenekoi esker, baina hori epaimaiak konfirmatu Oraintxe gora Arraun Lagunak, Begira nondi datorren Arraun. Erdira bezala. Erdira bezala. Segundo ba, ikaragarria, eunenekoek erabakiko ote dute hau, ala dirudi Hogei segundo oraintxe, 15 bapala. Emozio handiarekin, hemen da, lehen azken txampa, Arraun Lagunakeko txapeldunentzat, Oriok jarritako langa hobetu nahian. Oriok 10:43 eta 34. Hemen da, Arraunek ematen du ezta, Arraun Lagunak, bai, Arraun Lagunak. 10:42. 10:42. Segundutxo bat. Hori. Behin-behineko datua da, olako tarte txikia dagoenean, hobe izaten da, epaileek datua eman arte zain egotea. Alegia, guk eman dugu datua, behin-behinekoa da, pantailetan orain jarri dute Arraun Lagunaken aldekoa. 86 eunen segundu batetik bera Arraun Lagunakeko hori ateratakoa. Eta erne, Zumaia hirugarren, igo berrientzat hau ikaragarrizko garaipena da. Ena ustekabean harrapatzen, Zumaiaren. Eta Tolosaldea laugarren. Begira, bat bi 3 puntu lehenbiziko jardunaldian Arraunek Tolosaldeari. Usta ona da, bai. Zoragarria. Arraun Lagunakentzat eta baita Oriorentzat. Bai. Oriorentzat ikusirik joan zen denboraldia nola joan zen. Gaur lehen estropadan horrela ibiltzea, gauza handia da. Oriok aurre denboraldian ez du lortu hain gertu egotea lehenbizikoaren gandik. Eta zer diren kontuak, ligara une oso gozoan etorri iritsi direla ematen du. Gauzako bedea kilikolo edo hain ondo ez joatea, demoraldi aurrean. Aurretik, bai. Entenatzailea buelta gehiago egiten dizkio, froga gehiago egiten du, adibidez, bandaz aldatu du, zera, leku berri, Santurtziarra, Arregian keti. Bai, mugitu du, egin ditu gora berak, eta... Kenik espaldara. Eta ondo atera zaio. Bai. Estropada oso ona egin dute oriotarrek. Hobea, Arraun Lagunakek, baina oso tarte txikierekin, 86 eunen Arraun Lagunak, nagusi, Donostia Arraun Lagunakek badu 5. garaipena, bata besteren atzetik, jarraian hemen, izugarria da, hori bai, markatik urrun, marka 10:24 zen, gaur 10:42, bigarren Orio, 3. Zumaia, gero Tolosaldea, Ibaika, Astillero, Hondarribia, eta azken tokian Donostiarra. Sara Gandara, zurea da hitza. Joane Uribarrena, zoriona. Eskerrik asko. Bueno, azte sufrikarioa, zu kontatuko diguzu nola joan den estropada hau. Bai, nik uste horre bai despisteke ondiala denborakin, denbora luze bat ondia esaten atzetik angindoa zela, baina, bueno, azkenen segundutxo bat aurretikan, gutxio, ez dutu, bakigu kontrarrelojako daukeda, kriston konfiantza taldeakin zebanekin hau aurreatako genula. 86 eunen hori. Ez dakit beti da aurkari bat, kontuan hartzekoa, Orio, nola ez. Baina ematen zuen, behar bada begiratu behar zitzaiola gehiago Tolosaldeari gaur, Nik uste oso balore gutxi eman zaiola Oriok neguan indun lanari, gauzet errespetu falta dela guztiz. Hemen danak lehiatzeko gaude, danak dakigu zema sufritze deun, danak nahi diteu banderak eman, da nik uste errespetu gehiago zortzaiola Orio bezalako talde bat erakutsi dunun dauden, da eskemen ezin ga despistatu, ez dela bandera behortzeiek emango. Eta begira Zumaiak zer egin duen, 3. Bai, eske nik uste urte guztiagoa zela esaten, dantza asko ongo jala, bai lehenengo txandatik handa, bai bigarren txandatik handa, hor postu batzuk nik uste kolokan daudela, da eske hemen ezin da inor despistatu, guk bakigu erregularrak izan bar deula, irregularra baldin bagea, bueno, seguramente abuztun pozik ongo gea, baina ezin ga relajatu. Arraun Lagunak, gaur egungo txapeldunak, zarete, kostatuko alda titulu hori defendatzea beraz? Bai, nik uste gaur horren proba argia dela, asko kostatuko ala hori defendatzea, da bihar bakigu noragoa zen, zozketa aberralde daukeon, da bestela tokatzanakin sufritu eta, bueno, ali da puntu gutxien galtzea. Sufritu dozue gaur hemen. Bai, hemen bakigu zer da hon, palakoitza ona eta gorra da, beroa, da, bueno, bazkenen alde, da alde lortzean ene bai, asko ze kontentugo. Gozatu, zorionak, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Uribarrenaren posa, hemen kuadrilla.
helmugara bidean, goi mailan, txapelduna. Acabo! Equipo bat augetik, ez dutu, mas final! Guaze, buka! Buka! Oh, ane beti, patio final! Manera macho, patio final! Ane alutxi, patio final! Guazen! Uraren bila! Uraren bila! Acaba! Acabo! Final! Lasai, final! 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 Oh! Final! Acaba! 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 Voilà! Oh! Urea! Haze posa! Sufritu dute, barne aldetik komunikazio gora berak ere izan dituztela ipatu digu, Xuban Euribarrenak, eta datu hori, orain pasade diguten taularekin kontrastatzen badugu, Arraun Lagunak hori 3 segundo eta 16 eunen ziabogan. Eta gero 1 eta 89. Honek esan nahi du, bigarren luzean, Arraun Lagunak 4garrena izan da, eta aurretik zelkatu dira Zumaia, Ibaika eta Orio, estropadaren bigarren zati horretan. Ziaboga egin ostean. Uste dut Zumaia eta Ibaikak aize gehiago izan dutela, txanda ezberdinetan etorri eta orduan aizorre lagundu egin dila, baina datua da, Orio barrurantz Arraun baino azkarrago etorri dela, ia 3 segundo. Bueno, eta patroirik onenaren sariari begira, Euskal Irrati Telebistak eskenitako sariari begira, Inge Ugartek gaurko lehenengo puntuak 8, Garmendiak 7, Nikole Maroño Donostiarrakoak 6, gero Lara Fernandezek 5, Etxalizek 4, Nerea Perezek 3, Goikotxea Zumaiarrak edo Zumaiarren patroiak 2, eta Joan Alzuetek Arraun Lagunakekoak 1. Zailkapenean, Inge Ugarte beraz, momentuz, patroirik onenari Euskal Irrati Telebistak eskenitako sariaren lehia horretan, elastikoa berarentzat. Hor duzue taula. Bueno, Ibaikakoentzat beste bultzada bat, estropada ederra egin dute, gaur zailkapenean, dotore kokatu dira azkenean, bueno, 5garren egin dute, Tolosaldearen atzetik, eta Zumaiak eman du ustekabekoa. Zumaiak lehenengo txande irabazi, 2garren luzerik azkarrena egin, eta gaur estropada bukatu, eta batean 6 puntu eraman etxealdera, ez dira txarrak, Ibon? Hola, izango dira txarrak. Nik behar bada 3garren ez dakit, baina hain ustekabean ere enago harrapatu, Zumaiarenak, A2, Ibaikak erakutsi duen distira puntu horrekin. Eta honek esan nahi du, Mikel, hor segundo gutxian eta nolabait ere ramilete zabal bat izango dela, 3garrenetik 6garren 7garrenera, hori ematen. Eta hau lehenengo egunean, eta erlojupeko bat ikusi eta gero esatea, astakeri bat izan daiteke zuetariko askorentzat, baina, bueno, lizentzia ematen badidazue bintzat, uste dut ez dugula izango Ibon, joan zen urteko nagusitasun handiura, ez? Ematen du aurtengo ligak izango dituela noski oso indartsuak eta horren indartsu ibiliko ez diren kuadrilak, baina mami gehiago izango duela Ibon. Hala ematen du, baina hala ere gaur Arraunek lehenko lepotik burua, Bai, aurrena. Alegia ez dutu eta bestea, eta nolabait ere pakarren batek zalantzarik bazuen izan ezkero, bandera irabazteko Arraun irabazi behartzaio aurten ere. Ederki, bueno, bandera eman bezain askar, bandera astintzen duenean, iragarkietara joko dugu, eta hemen txeda. Zorionak Arraun Lagunaki. Bai, hori zen. Eta zorionak patroiari. Bueno, ez da berria, baina ardura hartu du hor, eta arraunlari lanak lehen eginda gero, orain lideraren patroia izatea, ez da txantxetako kontua, Ibon. Zelkapenaren arabera gaurko patroirik eskerren. Hori utziko dugu beste baterako. Urak eramango du, zelkapen hori baita ere. Lentxeago edo, geroxeago eramango du. Bai. Alai, posik. Irtera ona, gaur lehenbiziko luzo ona, blokea handia, Etxabek asmatu du horri zen diren baja garrantzitsua nolabait ere hor dezten, kokatzen,
Horre aipatu duzu, Mikel, zeuk ez zilurran ketxe titular jotxa, Jaramilok zeurte egin dituen. Bai, Jaramillo Australiatik estropada ikusten izango dugu, Aruntza joatea erabaki baitzuen. Eskuminak orduan. Hemendik bezarkada bat bidaliko dugu. Zestaoko alaba, ikuko arrobetik ateratakoa. Abesteko gogoz ditugu, eta bandera! Joan Alzue, estilo ederrarekin, bandera, astintzen. Miarra. Onde jola. Bai, posten naiz, Ipar Euskal Herriko arrauntzalei ere gure agurra hemendi. Nola ezko. Bueno, ea ba, ontzira jetxita arraunak altxa, eta txapeldunari ore egin behar diogu, eta gero gizonezkoen lehiaren garaia helduko da. Lehenengo abentzat, Euskotren Ligari dagokionez, erakargarria izan da, oreka desentea ikusi dugu. Berdindua. Eta, bai, hemendikan gure bultzada baita ere, Donostiarrako kuadrilla eraberrituari. Noski. Ja, beste egun bat izango da. Gora raunak, sorionak Donostiarra lagunaki. Oitu gabe, zubero agurrola, ebera geratu da. Atzena. Arraun lagunakekoen posarekin, bagoaz iragarki sorta baten bila, eta horren ostean, Eusko Label Ligako lehen jardunaldia zuzenean Bilbotik.